Gogoratu sistema edo material paramagnetikoaren kasu partikular bat aztertzen ari garela, non atomoen momentu angeluar osoaren zenbaki kuantikoa J bat biren dugu azken finean bakoitzak espina bakarrik kontutan hartzen ari gara, horregatik atomoak espin gora edo espin bera egoeran egon daitezkela. Eta kasu honetan aztertuko duguna izango da ja gure lehenengo funtzio termodinamikoa aztertuko dugu, sistemaren energia aztertuko dugu. Eta horretarako bi eratan egingo dugu. Lehenengo erabiliko duguna izango da aztertutako ja partizio funtzioa. Hori izango da, gogoratu, beste funtzio termodinamikoen sortzailea. Hau ja garatuta daukagu, badakigu hause dugula sistemaren edo atomo bakoitzak duen funtzio termodinamikoa, eta hori, partizio funtzioa, eta hori izan da, badakigu zein den, aztertu behar dugu, gure sistemaren energia aztertu nahi dugunez, zein den sistemaren energia eta zeta partizio funtzioaren arteko lotura. Eta hause dugu, bai? Energia dugu n, k, t karratu, zetaren logaritmo nepertarren terekiko deribatu partziala, edo hause derivatua beste erabatean jarrezakegu n k t karratu, basati zeta bider zetaren terekiko deribatu partziala. Badakigu zein den zeta, bakarrik egin behar dugu zetarekiko deribatu partziala, eta horrela lortzen dugu energiaren adierazpena. Horren erraza dugu. Hau da, zeta honetatik ja dana atera dezakegu. Hala eta guztiz ere hemen, kasu honetan ere, beste erabatean ere aztertu dezakegu, lortu dezakegu gure sistemaren energia. Bestean, ja garatu genuen zenbat partikula dauden n plus egoeran, zenbat partikula dauden n minus egoeran, e minus egoeran, temperaturaren funtzioan. Orduan, energia osoa ateratzeko ze egin behar duguna? Ba, n plus bider e plus, gehi n minus bider e minus. Oda, partikulen kopuru, n plus egoeran dauden partikulen kopurua bider egoera horri dagokion energia, gehi e minus egoeran dauden partikulen kopurua bider egoera horri dagokion energia egiten badugu, orduan berriro, egiten baduzue oso erraza da, horretarako bakarrik egin behar duzuena da, hementxe ordezkatu, lortutako n plus eta n minusen adierazpenak, Boltzmannen faktoreak direnak, eta berriro berreskuratzen dugu lehen nointxe bertan lortutako adierazpena. Eta hemen ere zer esanik ez importantea da, ez bakarriko lan jarri, baizik eta baita irudikatzea zein den hementxe daukan energia osoak temperaturen funtzioan duen grafikoa. Eta hori da ondoren egingo duguna. Hementxe irudikatzen dugu energia temperaturen funtzioan. Ikusten zuenez, energia beti negatiboa dugu, negatibo tangente hiperbolikoa positiboa dugu, beti negatiboa dugu, eta T0 denean energiak duen balioa da minus n borren magnetoia bider B. Zergatik hori, uste dut badakizuela ez, zeren eta okupauta dagoen maila bakoitza zein da E minus, eta E minusen energia zein da borren magnetoia bider B, bider minus. Zenbat partikula daude egoera horretan danak, bider N. Beraz, hause dugu energiaren adierazpena. Eta ja energia, temperatura handitzen duen einean, ja beste maila, energia positiboa duen maila okupatzen hasten da, eta ja temperatura oso handia denean, zeloa lortu genuena, zenbat partikula dauden maila bakoitzean, berdina, ez? Temperatura hori behin infinitora doanean, n biren, orduan n biren E plusean, beraz, temperatura oso handia denean, izango n biren, bider E plus, gehi n biren, bider E minus. Zenbat da horren energia? 0. Orduan, temperatura infiniturantz doanean, hau 0-rantz joango zaigu. Interesante da, alako bi limite horiek aztertzea, eta berriro, bestean ere aztertu egin genuena, aztertu zein den, ze esan nahi duen temperatura oso handia izatea edo temperatura oso bajua izatea. Beraz hemen, egin duguna izan da, sistemaren energiaren adierazpena lortu egin dugu.